Gipuzkoan, eskola kirolean, hau da 12 urte bitarteko, euskararen erabilera neurtu da 5 udalerritan. Orion, Zarautzen, Azkoitin, Zumarraga Aurretxun eta Legazpin. Kale neurketaren metodoa erabilita. 5 udalerri horietan, batez beste 84,3ko erabilera eman dute emaitzek. Legazpin 80,8 eta Urretxu Zumarragan 70,77. Entrenatzaile, haur, arbitro eta partidetako ikusleen erabilera neurtu da. Herrietako datutara ekarriz, Urretxu Zumarragan aurren 80ak eta entrenatzen 80,82ak darabilte euskara. Eta partidetan ere ikusle aurren 56ak erabiltzen du. Eta helduen 52ak. Eta hori kale neurketan dauzkagun datua baina altuagoa die. Kalean aurren 18ak erabiltzen dolako eta helduen 10ak Urretxu Zumarragan. Legazpin aurrek 80,8 eta entrenatzailek 80,84an darabilte euskara. Partidetan ikusle aurren 173 eta helduen 153,4. Kaleko neurketetan aurren arteko erabilera 138,4 denean eta helduen artekoa 122. Guretzako oso pozgarria da. Gure eskola kiroleko zerbitzua euskaraz ematen dugu. Ez dugu besteik erabiltzen, egunerokotasunen, eta holako emaitzak lortzea guretzako pozgarria da, ez? Azkenen hainbeste urtetan zehar egindako lan horrek, holako ondoriok sortzen baditu hizkuntzan, pozgarria da guretzat. Ondorioetako bada, Legazpi eta Zumarraga Aurretxuko eskola kiroleko euskararen erabilera ez dagoela hain urrun beste 3 herri horietatik. Entrenatzaileen jarrerak aurren entrenamenduetako eta partidetako erabileran eragiteaz gain, ikusleen erabileran ere eragiten du. Azken finean, eskola kirolaz gain estrategikoa da entrenamenduak euskaraz izatea eta horretan lanen nahi gea udaletatik.